Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Amets, zertan eman duzu dena azken aldean? Lanian. Ez esan behar nun dantza, minioga pentsa du, igual lanian gehiago eman du. Ja, ostia, kurtso bukera dela nabitzen da, ez? Eta ben, tokatzen da estutzea. Ja da azkeneko txam. Da, nire izabak erabiltzen du metafora da, hau ezakit inoiz hemen erabili izan dudan. Dela, pixaguria dakazunean eta jaza denean etxeko atian giltza sartzen sarrailan eta orduan iruditzen zaizu ezintzula aguantatu, ja, gainean gozula pixa. Gerta zaizu bainoiz, gainean eta pixa. Horrela nago, ja, bukatzear dago. Ez ezin ez pasa? Giltza etxeko sarrailan sartzean nintzela, ez, gainean pixa noski txikitan, bai, inizan. Nik parre asko iten nun eta batzutan hainbeste parre eta geure edan, pues, istripuak. Ja, niri pasa izan zait, hau dena ematearen kontu hau eta gertatu izan zait urtean zehar, behen, eta hoi askotan itzen dugu irratxa jontan, baina gertatu izan zait urtean zehar denbora uzin egoterena dena ematen. Ematen du bukaeran estutu egin behar dela, baina ez daukazu sensazioa martxoan antzeko dela eta abenduan ere bai, eta iraian ere bai, kurtsu hasieran ere bai. Ni hau sensazioa dena ematen aritzerena. Bai. Bai. Ezakit hor bizina izan egin beste, ezakit igual gero bai, Ja, eta bueno, heldu zain inoiz dena eman eta azkenean erratzera. Errata zaude amets? Erretan nago. Erre izan naiz, baina gaurko kartaren energiakin ezakit inoiz erre izan naizen, ezakit ni inoiz izan naizen karta honen energia. Uste dut nahiko beste toki batian nahola. Zu sentitu izan zen inoiz, gaurko kartaren energian? Ez, gaurko kartaren energian igual horremeste ez. Bueno, bai sentitu izan dute horrelako, gaurko kartaren energia baduka horrelako pasio bat, edo ez, horrelako sukrin oso fuerte bat. Eta aian inoiz sentitu izan den, baina batez eratzera behirakoan, igual momentuan igual gehiago lotzen nuen emozio gora hori maniarekin, badakizu? Bai. Eta ezakit, bai, gehiago heldu naiz kiskalita egotera, erreta egotera, erretxinduta egotera, esango luke bezala neramak eta bueno, etxean. Eta azkenengo aldera bat, hau azabaltzeko. Bota. Helduleku guztiak utzita sentitu duzu inoiz sua hartu duzula iparrorratz moduan, hau da, pasio hori heldu diozula? Ez dare. Ez dare? Ez, eske hau da oso karta hau, eta ez. Nik pasioak hartu izan ditut, bino, heldulekoak guztiz askatu, olako izakera ez dator bat nerekin. Bale, ez dakit. Bueno, ikusiko gaurko saioan abertzen. Ikusiko dugu. Bale, larraitzotazo teknikan, eta mexita egotz mikroen alde honetan, ongi etorri alderantzizera. Somos los choros, los feitos, los caras de nana, los caras de nada. Somos los patis pelados, los comas, los rotos, los chulos y quemados. Somos los cholos morenos, los chicos sin pelo. Bazuen desira irradiatzen zuen zera bat. Ibiltzeko modua ote, begietako nir basatia pika, edo bere ironiak hitzekin jolasean sortzen zuen melodia akaso. Bere erabaki eroek zirrara pizten zizuten, amildegitik behera arekin salto egiteko gogoa, jakin gabe zer dagoen beste aldean. Sua, haren inguruan dantza egitean beroa sentirazten zizuna, mutil gaiztoa. Eta suan dantzan errezinen, behin eta berriro. Eta hori omentzen maitasuna. Eta besteena baino intentsoa bazen zerbait omentzen uten. Gaur, atzera begira, nora ezean bueltaka ikusten duzu zineten hori. Pasioak bere hutsean sortzen duen etengabeko hutsunean galduta. El amigo de todo, no amigo de nadie. Cántalo suave. Cómo se hace la clave y el paso y la llave para que todo esto se acabe. Todo se cae, todo se sabe. Irak, Haití, Chile combate a liberar este mundo completo si tocan a uno. Internacionalista, anticolonialista, contra dominación, antifascista. Internacionalista, anticolonialista, contra necesito estar high. Este sistema se cae si tú no... Amets, introtxo maravilloso eta poetiko hau irakurtzen zen duen bitartean, konturatu naiz, kontatzen zenun hau, bazela nire histori txiki bat. Zure historia... Bai, hemen kontatuko ez dena, baina ja podcasten zera agertu izan den persona baten historiatxoa da. Bai, pixka bai. Gero egira igual bukaeran etzela horren noraezean eta zaizte izan, baina
beste bat egukera izan zen, bai, gustotze pila bat egin dezulako misteretxoa. Bai, ez dakit, bai. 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 Bueno, a ver. Ja, hasi behar nire gura epaitzen, baina ez dut egingo. Vale, zalduren makilla edo, zalduren bastoia edo, zalduren, bai, makilla, once. A ver, da karta bat, gogoratu gaude gorteko kartetan da bar, aurreko saio izan zen txota. Eta orain energia azten dijoa, bai, gorteko kartetan aurreko izan zen ikaslea gehiago, como abia puntua, baina nauia da energia pixa gorpuztago bat. Eta Radio Baitez biten kartetan agertzen da bastoien zalduna gazte baten figura erakutsiz, bai? Zaldiz dijoa eta bere bastoia eskuineko eskua zaltxatuta daramala eta ezker eskua zaldiaren ahuala eutxita, bai? Zaldiago zutik intzirika. Zaldiak gorputza mugimenduan du eta hankak altxatuta esan bezala, eta horrek ekintza, energia eta ausardia erakutzen ditu. Nola bait, esango nuke. Daukalako puntu bat, ez da dijoa nola dijoa, baina abentura bia dijoa. Atzaldeko paisaia da idorra, lehorra, desertu edo mendi lehorrekin, eta horrek sua eta abentura kutsua ematen di irudiari. Zaldunak, esango dugu, jantzkera koloretsua aramala, eta arrabiedun kamiseta eta bizkarrean kapa. Gogoratu, arrabioak hartzen dela pineta berriro gorteko garta hauetan, bai? Bai, ez zatenak horren euskal zale, garbizaleak salamandra. Bueno. Hor txetzuko dugu, kri horrekin. Zaldunak, esan bezala, darama arrabiedun kamiseta eta bizkarrean kapa, eta hori bere grinaren eta pasioaren adirazle esango dudala. Eta zalduna hau ez da gerlari klasiko bat. Nola bait. Esango nuke gehiago dela esploratzaile bat, abenturazale bat, ekintzaren bila abiena. Prest dago zerbaitek piztutako bidean sartzeko. Hau da gaurko energia. Osongi. Bai. Gero badaukagu beste karta, dismait jarteko karta. Ai, eta hemen badaukagu igual gure garaira gehiago hurbiltzen den beste pertsonaia bat, zaldun bat, bere zea guztiakin, armadura guztiakin, eta igual pixkat urrutik gelditzen zaigu. Bai. Eta hemen proposamena da, zaldun guztietan gertatzen da, motorrak jartzen ditu zaldunaren zaldiaren beharrean, dismait jarteko karta sortak, eta hemen ikusten dugu racing estiloko motor bat, dago emakume bat bertan gaina. Estiloko motor bat? Racing. Osa, bizarra, karretakoa? Razinekoa. Normalean hemen esaten da razinekoa. Hemen razinekoa. Razinekoa. Bezu racing, bale? Bai. Bale. Eta ikusten da, dauka motorra laranja da, dauka sua bezala margotuta, kaskoak ere, emakumearen kaskoak dauka sua margotuta, eta dago motorrean jarrita, makila aurrerantz zuzenduta, eta ikusten da, abiaduran dagoela, bere hileluzea dagoelako egan aiztea dela. Eta ostoak ere bai egan dijoaztelako, makilarenak. Ostoak ere egan dijoaztelako. Eta zer dauka ezkerreko besoan tatuaia moduan edo? Salamandra bat. Salamandra edo, euskaldunok esango nuke moduan, arrabiloa. Bueno. Esango nuke hizkuntza guztietan salamandra esaten dela. Dena den, hemen, orduan, ikusten duguna, antzeko motiboak, ikusten dugu desertu antzeko bat atzean, karretera bat ikusten da, eta bertan abiadura ziztu bizian doa zalduna, eta ikusten dugu arrats gorrixka batean, da bilela, bere zerbaiten bila. Esploratzai bila. Esango nuke, kartone badaukala energia bat dela rock izarra izaterena, ez? Pixka bat. Fuckboy ere bai, ditzen diote. Fuckboy, rockstar. Eta bizitza topera bizitzen duen personaia bat ekartzen dugu, ez? Life fast, die young izango zen bere lema. Eta dena eman eta goiziltzen ziren hori da zaldun hau. Bai, denek ezagutzen dugu horrelako pertsona bat. Bai, zuk ez dut dulako pertsona bat? Ez duzu identifikatzen? Nik bat bakarrik ez. Bat bakarrik ez. Nik sartuko garretan. Ikusten duguna da, ez? Badaukate, zaldun guztiek daukate, mugimendua eta indarra mugitzekoa. Azkenean zaldunak konparatzen ditugu nerabeekin, nerabezarorekin. Eta dagona pixka bat bilatzen zu horren esan naia. Ze azkenean zalduna dira bilatzaileak. Orduan, bere aldarrikapena da sua gorpuzten duela, nolabait esateko, eta orduan sua erakusten du denbora guztian, baina aldi berean ez daki zer den sua. Orduan su horren bila dabil. Bai, eta aldi berean su hori pixka barruan darama. Eta kasu honetan honek badarama barruan zu hori, eta honek baduka arrisku bat, ez gazartuko beti arriskuta, baina ez da izan beti jutenez, eta kartaren arriskua da, badukala estanda moduko bat, hau da, kontroletik ies egingo dion suaren energia baitare badauka, hau da, izaneteke oso grinaren bila, pasioaren bila, eta ez da izer, hau da beste, baina izaneteke kontroletik atera eta inguruan dagoenak su hartzea bere inguruan dagoen horrek.
Hau da, txota eta bastoia barkatu eta zalduna biak dira energia ez osoak, eta orduan badauka alde positiboa jartzegatik nik, bai? Energia eta konpromisorako ez, gaitasun bat bere ideiak egi bihurtzekoa eta horren biladoa 100%, ez? Eta batzutan bagara bastoien zaldun egiten dugunean erabat guztiz, ez? Gure pasioekin edo bilatu nahi dugun horrekin gertatzen dena da, ez dela energia oso bat, eta orduan hemen etapa bat ez baldin bada, ez? Hemen gelditzea hor dago arriskua, pixkat izakera honetan, ez? Ez dela zure alderdi bat, baizik eta zuk gorpuzten duzunean ja honek esan nahi duena. Orduan, adibidetan, esan dugu argi eta garbi, hemen badaukagula ez, fuckboy estereotipo hau, dela pertsona oso erakargarria, mundu guztiak nahi dula berarekin ligatu, edo jende askorekin ligatzen duna, daukan horrelako ez, karisma bat, eta seguraski egongo da edo rock talde batean, edo izango da ez dakin dun aktivista oso txatxi guai. Esan dezagun da persona insoportable bat. Bai. Vale, esan dugu ja. Bai, esan dugu. Una persona insoportable bat. Baina... Osa, fuckboya izan da insoportable bat. 18 urtekin insoportable ikusten zen undan ere galdera. 18 amasei berdintzai. Urtekin amasekin, eta probablemente 28 urtekin bai, nek ez nuke berekin larrutan egin eta berekin mundu ezagutu. Baina gero, pixka gerturatuta konturatzen zea dela persona bat ez daukana ez dakit. Osea, ni baitare, igual baitaren abilelako gorpuzten persona zehatzen da, baina pixka bat karismak jandako personak, badakizu? Bai. Pixkat hori. Hau ez dugu hitz egin, hemen, baina badago psikologo bat, induna ikertu dituna asko perfil narzisistak eta hola. Eta berak proposatzen duen gauzetako bat da, karisma bere hortan ezaugarri negatibo bat dela. Hau, itzein dugu, baina itzen dugu mikrotik kanpo. Bai, vale. Eta esaten duna da, karismak bere hortan ezaugarria dela ilusio antzeko bat beste zerbait ezkutatzeko. Orduan, karisma asko daukan pertsona batek zergatik dauka, osea, zertarako erabiltzen du karisma hori. Eta esaten duna da, erne, karismarekin, ze karisma bere hortan ez da eskuzabala zarela, ez da ezaugarri bat da, utxik daun ezaugarri bat, nola baita esateko. Bai, gero esango lizukete Isa Calderón eta Lucía Ligmaerrek dakate podcast bat izena duna Deforme Semanal, eta bertan esango lizukete karisma dela edertasuna bera baino ederragoa. Hau da, asko zebeto dela karisma izatea edertasuna baino, eta hauek ez dute ikusten emozio edo jarrera utxal baten moduan, baizik eta aspirazio moduan funtzionatzen duen leku horren moduan, planteatzen dute. Proposamen bat daukatutziko dugu, debate hau, ze interesgarria iruditzen zait, baina hain sortatu denez, erregerako interesgarria izan daiteke. Karismaren movida? Bai, ze erregeak hemen hitzein dugu, erregea oso toksikoa izan daiteke, bastoien erregea, oso txungoa. Eta agian hor igual, venga, apuntatuko dugu, eta ze gonbidatu, bai, beste bai, interesante izan daikela. Bale, ekarriko ezu bakararen proposamen hau zeana, zaldunarena edo ez? Aurrera guaz. Bueno, nik esan den dezakedana da, bai identifikatu izan dudala, esan dizuena. Gaztaroan egon izan naizenean, idealizatu izan dudala, leheno kontatzen izun. Ni marikan nintzela, edo marikan nintzela deskubritzen ari nintzel nian, edo bai, marikan nengoela. Ez, marika zea. Marika deskubritzen ari nintzela, niri asko lagundu zian fanfikzionak. Bai. Eta fanfikziona da, ezakit ikusentzulek badakiten, baina historia mainstream edo, bai ez, beste historia nagusi baten inguruan sortzen den spin-off antzeko bat, bere pertsonaiekin historia bat asmatuta. Eta normalean maitasun historiak egoten dira medio. Klasikoak izan dira Harry Potter eta Draco Malfoyen artekoak. Bueno, hori da ja gure bertxe, claro, vamos, rollo marika, bai. Baina gero rateatzen dira, bai jaoia eta bai juria. Dela, jaoia da historia bat, mutilen arteko maitasun edo sexu, bai, zea bat, historio erotiko bat, eta juria izango litzateke boieren artekoa. Vale. Eta nik neukan Naruto eta Sasukerekin zea ez, en plan, irakurtzen ditun jai pila bat, batzuk ziren gaina, hortikan fanfikzioa zuten pertsonezikan gero atera dira idazleak, osea, batzuk zen pasada bat. Eta hor idealizatzen un asko Sasuke zela bastoien zalduna. Eta nola gaur egun atzera begira esaten zuna, hainbeste Sasuketan fijatu beharrian igual Naruto bat merezi zenuen. To make a sound, New York, quieting down, I need to make a sound. Kingston, quieting down, I need to make a sound. Brazil, quieting down, I need to make a sound. They're coming through the window, they're coming through the door.
Ekartzezu agian orain proposamen bezala dakizunez, bueno, orain denborali bukaeran gorteko kartak edo pertsonaia datozen honetan ametxe dabil ekartzen histori bereziak, aurrekoan hitzetan aritu ginen zean inguruan, Gladys del Estaren inguruan, eta horren honetan ekartzen duzu Mia Matangi pertsonaia. Mia Matangi da, oraintxe bertan entzuten ari garen abeslari hau, bueno, baditu jain bat disko, 2000 urtean hasi zen diskoak sortzen, erresuma batukoa da, bertan jaioa, baina bere sustraiak ez daude bertan, bere sustraiak Sri Lankan kokatzen dira, eta, bueno, esatea gaur ekarriko zuen historia honek, bueno, nik hau nuen ezagutzen, eta usten dut badela historia bat ezagutzeko modukoa. Eta orduan, bai, ono, eskerrak ematea. Eta, bai, bueno, bestela ere, gaurko historia ez aparte, entzun Mia, zeren da tipa jarta bat, tipa basati bat, eta hori, borroka askotan da bine lan egiten gaina, osea, movimendu antirrazistan eta bestelako eskarpen prozesualdeko jarra dazka, así que favorez, entzun historitxau ametxek eta karkiguna. Bai. Bueno, zuk santzu Londreseko edo ingelesa dela, kontua da, Inglaterran jaio zen, baina oso txikitatik ja Sri Lankara juntzen, ze bere gurasoak Sri Lankakoak dira, eta berak uste dut bere burua, ez dakit Sri Lankako hartzen duen, baina bueno, oso lotu da dauka, hori badakizu, kultura anglosajoietan asko egiten dela, hau da, zu nahiz eta izan lehenengo edo bigarren generazioak jarraitzen dute esaten beraiek italiarra direla edo japonesa direla, orduan horrezak ize puntora arte konsideratzen den Sri Lankako, edo ez, genealogia hori hartzen duen ere. Kontua da, bere historia kontatzeko kontatu behar dugula Sri Lankan zer gertatu den eta Sri Lankan egon den, garbiketa etniko baten saiakera. Gaur egun handikan irauten duena, eta egia esan nik ere honen inguruan banekien, batez ere maila jarraituta ez, jakin izan duela bere berri, eta enekien gaur egun arte irauten zuela, eta horren fuertea izan dela. Gatazka Sri Lankan, ez? Bai, Sri Lankan egin dutena. Kontua da, Sri Lankak ez duela inoiz izan batasun politiko bat, ez da inoiz estatu bat izan edo erreinu bat izan bere osotasunean. Aspalditik, eta gero hemen egongo dira teoria desberdinak, uste dut berez esaten dutela zingalesak egon zirela Tamila baino lehenago, baina kulturalki Irlan egon dira bi kultura, bi etnia nahiko markatuak. Alde batetik zingalesak, daukatela budismoa erlijio nagusi bezala, daukatela hizkuntza propioa, dituztela ohitura propio batzuk, eta gero daude Tamilak, batez ere datozenak India hegoaldetik edo kulturalki daukatenak lotura Tamilak ere daude Indiako hegoaldean, Sri Lankarekin ez, konektatzen den Indiako punta horrekin, hauek daukate hinduismoa, erlijio bezala, eta hizkuntza ere desberdina da, Tamila da. Hizkuntza batena da zingalesa eta beste da Tamila. Bale, orain igual parentesis txiki bat, entzuten ari zareten bakarrikan, YouTubeko bideoan ikusiko dezute pantailan dakaula jarrita bertako mapa eta bar jarraitu izateko histori guzti hau. Bai. Orduan, banatuta egondu da beti, eta daukaguna da, iparreki aldean egondu dira historikoki eta kulturalki beti Tamilak, eta hegoalde mendebaldean egondu dira zingalesak, bai? Eta beti egondu dira, bakoitzak izan du bere espazioa, garatu da, eta ez dute estatu osotasun bat izan. Kontua da, hau izan dela kolonia bat, batez ere espezien ibilbidea eta iriki zenean, eta horrela estrategikoa zen Irla honetan, ez? Irla honen kontrola izatea, orduan izan da Portugaldarren kolonia, izan da Herberetakoen kolonia, eta izan da, batez ere, Erresuma Batuko gure lagunen kolonia. Eta Erresuma Batuek, dakizuen bezala, kolonizatu dituzten herrialdetan, nahiko gauza itxusiak egin dituzte. Sorpresa. Eta, kasu honetan, kontua da, Erresuma Batuak 19. mendean interesa zeukala hemen plantazioak, kafe eta te plantazioak egiteko esplotatzea jendea. Eta erabizituzten asko Tamilak. Tamilak bertan bizi zirenak jada eta jende asko ere mugitu zen, edo behartu zuten, hemen iturri desberdinak gauza desberdinak esan dituzte, plantazioetan lan egiteko. Eta Britaniarren interesengatik sortzen da kontzeptua ez, bere osotasunean Zeilan Irla honetan, ez, bat eta bakarra izango balitz bezala, eta beraiek indartzen dute ideia hau, zingalesa direla, hurbilagoak mundu zibilizatura eta pertsona ez, zibilizatua, garatuak eta eta aliatu moduan ulertzeko eta besteak basatiagoak, animalien antzekoagoak, eta hortaz esklabizagarri. Zer gertatzen da hemen? Honek jarraipen bat daukala Sri Lankak independentzia lortzen duenean ere. Eta herrialdeak berez Sri Lanka bezala independentzia lortu zuen 1928an, baina hasieratik, independentzia prozesu bat izan zen, uste dut 72 arte ez zutela, ez, ez ziotela erreginaren menpeko izateari utzi,
Baina, prozesu honetan guztian, hainbat eskubide kendu zitzaizkien tamilei, ez? Lehenengoa izan zen adibidez, Hill Countryko tamilei hiritartasuna ukatu zitzaien, hiritartasuna izateko eskubidea ukatu zitzaien, hain zuzen ere hauek zielako plantazioetarako erabiltzen ziren pertsonak. Eta esplotazio hau jarraitu ahal izateko ezin zieten hiritartasuna eman. Eta hemen prozesu guzti honetan, bazterkeria eta indarkeria gogorra izan dugu, ez? Adibidez, 1956an zingalera ezarri zen hizkuntza ofizial bakar bezala, eta ez tamila. Eta gero, debekatu zitzaizkien goi mailako ikasketa burutzea, edo behintzat muga handia jarri zitzaizkien, beraien erlijioa baztertu zen, budismoa jarri zen erlijio ofizial bakar bezala, eta noski, tamilek neurri hauen kontra manifestazioak egin zituzten, eta kontua da errepresio handia jaso izan zutela. Ez tamila bakarrik, hemen ere esan behar da, egontzela ere, zingales burgesak ez diren beste ez, langile klaseko zingalesak, nahi zutenak justizia sozial, eta nahi zutenak beste eredu bat sortu, beren Irlan, eta hemen adibidez egontzen Peramunako insurrekzioa deitzen dena, Janata Bimutki Peramunako insurrekzioa 1971an, eta hor 20.000 gazte hil ziren. Orduan, ez gea hitz egiten zifra txikitaz, hitz egiten egea sarraskitaz, eta hemen nik enuen ezagutzen terminatzuk ezagutzen zenun, pogromoa. Bai, uste nutzela beste goza bat, beste zentzu baten bertzen unik. Kontua da, pogromoa da, jatorriz errusieratik datorren hitz bat da, eta da gutxiengo etniko edo erlijioso baten aurkako indarkeriazko erasoa. Eta hau da, jasan izan dutena ez, askotan tamilek, eta gertatzena da, bai gizarteak edo bai estatuak baimendu edo sustatu egiten duen eraso bat da ez, eta estatua izan daiteke pasiboki edo aktiboki erantzule, eta kasu honetan aktiboki izan zen. Vale. Orduan, klaro, hemen kontua da momentu batean sortzen dela Tamil Eleamgo askatasun tigren talde bat, armak hartu zituena, eta gizarteko premioa sortzen da, beren estatu propioa izateko, hau da, Tamil Elam hori izango litzateke, tamilek nahi zuten estatua, nahi zuten beren kultura, beren hizkuntza, beren erlijioa aitortuak izan zitezen, eta horretarako uste duten bi estatu behar zirela. Eta hasieran Gandiar, Mahama Gandiren balioak eta segituta horrelako protestak edo bideak saiatu ziren hartzen, baina ikusi duten hau agortu iten zela, ez? Adibidez, aho batez erabaki zen 1977an alderdi politiko tamilen partetik autodeterminaziorako eskubidea, ez? Eta beren aberria berresteko nahia, eta, egin zuena izan zen gobernuak, alde batetik, 1978an, 81an eta 83an milaka eta mil hil, eta gero horretaz aparte ere, konstituzio aldatu zuen, banaketa defendatzen zuen edo zein alderdi debekatzeko, eta horrela, eskaera politikoaren bidea ixteko edo agortzeko. Orduan, klaro, 1976an Tamil Elamgo askatasun tigreak sortzen dira, baina euren ekintza armatua edo ekintza armaturako autua ez zuten garbi hartu 1983 arte. Hemen izan zera pogromo fuerteena. Basatiena, ez? Bai, Black July deitzen da, hilketa hau, eta izan zen, beraiek manifestatu zirelako, ez? Hartu zen horrelako erabaki batetan, eta hemen esaten da, Tamildiriko 1.000-2.000 hildako izan zirela, etxe bizitzak suntxitu zituztela, asko desplazatu zituztela, ez? Behartu zituztela beren herriak, beren hiriak ustera, eta honek egin zuena izan zen, Tamil Eleamgo askatasun tigreak deitzen dira ere LTTE, beren hizkuntzatik datorren laburdura da, orduan LTTE hemendik aurrera, eta honek ekarri zuen, klaro, jendeak LTTEa babestea, eta jende asko, ez, bertan, izen emate edo parte hartzea, eta horren ondorioz gerra zibil bat hasi zen. Gerra zibil oso gogor bat hasi zen, momentu batzutan LTTEek lortu zuen Tamilgo zonaldeen, ez, kontrola eta, baina kontua da gerra zibil honek hildako pila bat izan dituela, gatazka honek milaka ez, 10.000 hildako izan dituela, estimatzen da 70.000, 150.000 pertsona artean hil direla, hoien 160 zibilak, eta horrek esan nahi duena da 40.000 pertsona, ez, zibil hil direla, eta noski hauen gehiengoa ez esategatik ia guztiak tamilak izan dira. Zer gertatzen da, 2009ko maiatzean gerra amaitu zen, baina azken hilabeteetan Sri Lankako armadak No Fire Zone izeneko eremuetan, teorian ziela zibilentzako babes eremuak, bombardaketa masiboak egin zituen. Eta orduan, hemen
ja, esaten da, bakarrik urte honetan 40.000 hil zirela estimatzen da. Eta orduan, nazioartean, grazia egiten dizen, nik ez dakiz jartzen izan zuen honek, ez? Baina nazioartean salatu zen krimen larriak egin zirela, ez? Eta besteak beste, ospitale eta errefuxiatu eremuetan erasoak egin ziren, desagertze masiboak, emakumeen bortxaketak, torturak, elikadura eta osasun laguntza ukatzea, ez? Noski, hau guztia bukatzen da, eta ze ondorio ditu honek Tamil herriarentzako. Militaren presentzia handia daukate oraindik iparreki aldean alde batetik, desagertu politiko pila bat daude, oraindik identifikatu ez direnak, alargunek ez dakite eta alargunak Sri Lankan politikoki oso aktiboak dira, ez dakite oraindik kartzela edo espetxe sekretutan dauden, hil diren eta horren justizia eta reparazioa nahi dute eta horretarako, ez, politikoki oso aktiboa dira. Bai. Eta gainera, esaten da, 2009an bukatu zen gerra hau, eta 2015etik 22 estimatzen da 100 kasu baino gehiago daudela, tortura, sexu abusuenak, Tamilen aurka. Orduan, testu inguru guzti honetan zergatik aipatzen dugu Maia? Maia, esan dugun bezala, 1975ko uztailaren 18an jaio zen Inglaterran, baina jaio eta berehala juntzen Sri Lankara bizitzera, ze gurasoak hangoa dira. Aita Arul Pragasam eta ama Kala. Eta kontua da, aita ontzela LTT honen inguruko talde batean. Etzen LTT-koa zuzenean, baina baizen berari vinkulatutako talde batean, eta orduan momentu batean errefuxiatuak izan ziren, bai ama, bai anaiarrebak, eta erresuma batura erbesteratu behar izan zuen, Maiak 5 urte zituela. Gertatzen da, oso bizitza pobra izan dute, berak ikasketa ditu, lehenengo ikusentzunezko ikasketa batzuk egiten ditu, eta hortik egiten du pixka trantsizioa musikara, ez? Eta pixka hartzen ditu, estetika, politika eta punkeko do it yourself hau, bere musika egiteko. Undergroundean oso erreferente zen, entzun dugun kantan eta lehenengo bere albumetan, bai Arular eta bai Kala, direla bere aita eta amaren omenez iznatutako albumak. Eta gero, denborarekin badakigu artista asko edan dutela, askotan gertatzen den bezala, ez? Grace Jones edo fama asko ez duten izan artisten gandik mainstreamak gero edan du, baina desagertu zaigu ez, zea hori, erreferentzialtasun hori. Zer gertatzen da, Maiaren lanean askotan aurkitzen ditugula, ez? Tamilek jasan duten bazterkeriaren inguruko informazio pila bat. Adibidez, bere kanta Paper Planes, famatua dena, all I wanna do is pum, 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 pum. Kanta horretan hitz egiten du gangsterra izan daiteke norbaiten inguruan, edo orokorrean pentsatzen duguna gangster bat dela, eta berak elkarrizketetan askotan esaten zuen, bai, izan daiteke gangster bat, edo izan daiteke ere armadako pertsona bat, edo gobernuak babesten duen pertsona bat, ez? Pasaporte faltsua dituena, nahi duen tokira juten dela, nahi duen egiten duena, jendea hiltzen duena. Badauka beste kanta nik zuri erakutsi nizuen bideoklipa, zentsuratua izan zela YouTubeen, eta honek hitz egiten du justo 2009an Tamilen aurka egin zen sarraski horren inguruan, deitzen dela Born Free, da oso negatiboa, oso gaizki bukatzen da, baina zen modu gordin batean erakusteko zer ari zen gertatzen Sri Lankan. Eta gero ere, badauka bere, goitzek esan duen bezala, bere implikazio politiko, ez? Borders kantan aipatzen du, ez? Nola dauden, ego globalean eta ipar globalean desberdintasuna handiak, nola pertsona batzu den behartuak beren etxeak herriak uztera, eta, indarkeria, migrazioa, estatuaren hipokrisia eta kolonialismoa salatzen ditu behin eta berriro, ez? Bere lanean. Bitxikeri bezala, estatu batuetan, sarbidea debekatua izan zuen, behin ukatu zioten bisa, terrorismo susmoarengatik. Eta, bera kontatzen du, Oprah Winfrey behin terrorista dituziola. Esan omen zion, zeuden festa batean, eta Maia zitzaion kontatzen ez, bere herriaren egoera, eta Oprah esan omen zion, etzula berarekin hitz egingo, zoratua zeolako eta terrorista bazelako. Daturik dugu Maiaren testigantzaz aparte? Ez. Zalantzarik dugu? Importaigu? Ez. Ez pare. Orduan, gaur egun oraindik ere argi eta garbi eta paralelismoak garbia dira, ez? Palestinaren aldeko aldarriak egiten ditu, politikoki oso lerratu egoten jarraitzen du, eta bere historiak erren egin izuen. Bai, zeren bada oso zaldunaren, makilen zalduna, eta baita ere bada referente bat ezagutzekoa Maia Matangi. I know y'all missed me. I'm so sick, can't handle
can try and try, you can't beat me. So I'll cash my checks and place my bets and hope I'll always win. Even if I don't, I'm fucked because I live a life of sin. But it's alright, I don't give a damn. I don't play your rules, I make my own. Tonight I'll do what I want, 'cause I can. I know I'm rare, you stop and stare. You think I care, I don't. You talk real loud, but you ain't saying nothing cool. Maiana Etxeberri Kefterian. 1993an Behasnen Lapizketan jaioa. Teatr du jour eta zensaden ibili da antzerki ikasten eta besteak beste Arian Nuskin eta Sandy Ubriarekin egin du lan. Ikasketa bukatu eta 2021an Parisera egin zuen jauzi bertako kabaret mundura. Han, kabaret bat bitxez kolektiboarekin aritu zen eta 2022an Euskal Herria itzuli zen arte. Etzen geldirik gelditu alere. Izan ere, Euskal Herrian Oreka EZK-rekin, Kanal Duerekin, Itzuli Konpainiarekin, LPTDP-rekin, zen Infinitu Drama kolektiboarekin aritu da eta dabil. Baina guk, kabareteraz ezagutu denuen gau batez Elizondon. Berak eta lagunek sortu Altxalili Queer kolektiboak emandako ikusgarri batean. Ongi etorri alderantzizera, Maiana, zer moduz? Mila esker, ongi. Ongi nahi zuekin. Bueno, denei egiten diegu, gonbidatu guztia egiten diegu galdera bat beste gauzetaz hitz egiten hasi aurretik, eta hurrengoa da, zer harreman dauka Maianak tarotarekin? Harremana urgunetik ezagutzen dut, baina beti plazerekin karta bat hartu izan dut eta horren definizioa ikusi zer den eta ea nire bizian nun kokatzen den eta ze esan nahi hortik ateratzen aludan. Hori beti joko hori maitatu dut eta ikusten diot badut etxean Jodorowskyren liburua nire bibliotekan eta daramartu urteak begiratzen egan ez egun batez irekiko zaitut. Horreinik ez da pasa. Pasako da. Pasako da. Agian. Baina hori ikusten diot olako jakintxuetaz, izaiten aldira tresnak gure bizian tresna bezalak ikusten ditut, gure bizian galdera batzu pausatzeko edo erantzun batzu atxemaiteko edo filosofatzeko eta... Ez egia da, iritsi eta ikusitunean karta sortak galdetu digula. Hartu ezakit karta bat, eta aukeratu du bat, eta atea zaio Bastoien erregina. Orduan, urrengo ataleko ja sarrera egin digu. Baina ez da gaurko karta, ez da? Ez da gaurko. Beste, baukazula erregin energia hori, bagizu? Oso kabaretari lotutako, ez? Indar hori, bagizu? Baukazula gian. Nik horrekin lotu dut. Bueno, kartanek sua modu apurtzen aritzen du, ez? Ni munduaren kontra edo aipatu dugun rockestarra izan daiteke ere, ez? Leno esan dugun rockestarraren energiari dauka. Zure pasioak erdigunen jarri eta inguruakoarekin apurtzeren. Esaiguzu, erabili izan duzu inoiz karta honek gordetzen duen barne grin hori? Jaiotze ez togatu zaizun testu ingurua aldatzeko? Hau da, zure ingurura, zure iraganera junezkero, zure umearora, energia izan duzu gauzak apurtzekoa eta ez dakit, bestera bateko, errealitatek sortzen saiatzekoa? Uste dut baietz. Nahi edo ez, baina nolakoa da Maiana txikitan? Lagun batek deitzen nau buldozeroa. Bai? Hostia. Kontutan atxikitako lagun bat dut eta kontutan hartua nondik nator eta nora noa, beti egiten di, baina nola egiten duzu Maiana, zer da buldozer hori. Beraz, ikusten diot karta honi lotura batzuk. Bale, eta nola imaginatu behar dugu txikitako Maiana hori? Oso mundutik kanpo, bazterrean, jazarpen asko bizi izan dut, baztertua, zapaldua, eta egoera pixka bat oso, hori, bazen, ez nintzen aur oso gaizki nintzen, ez zen hortzaro oso gozoa. Baina hortik atera eta orain...
egiten dut. Bai, hor, bai, aipatzen genuen saioa prestatzekoan, bastoien, zalduna badaukala energia, igual, herri txikitan, ezi eta azigeanok behar izan duguna momenturen batian. Noski, herri txikien barruan, badago espektro luzea, ez dakit zure jaioterriak zenbat biztan ez ditu, no jartzunek 10.000, igual, baina... Egeun. Horrengatik, ez? Osea, herri txikietan ere badaude, ez? Txikiagoak eta zain txikiak. Baina nik bai gogoratzen dut asko, sensazio adibidez, nik txikitatikan baneukan oso argi, ez? Genero arauekin batez nente horrela, nik enitun hitz hauek erabiltzen, baina baize hone, zuk esaten zenun pixkat, ez? Bazterretako sensazio hori edo disonantzia bat, oso mutilekin batez etozen, ez? Gauza gustatzen zaizkidan, adierazpenak nitun, eta bai identifikatzen dut asko karta honen energia hori apurtzeko nahi horrekin, ez? Igual izan daitekela beste nunbaitera jun, beste erreferente batzu bilatu, pasioa beste nunbait bilatu, ez? Eta agian zentzu horretan, ez? Lotura izan dezak ere, ez? Karta honek. Bai, nik badut irudi hori non bizian aukeratu ditut bide desberdinak eta beti izan da bide hartu eta joan aintzina eta batean gauza bat blokatzen bazaitu, beste bide bat hartu eta izaitea kapazitatea beti behitzeko zurea eta ez egoiteko atzoko pisuekin eta beraz olako Fenix batek egiten duen bezala berriz munduratu edo hori. Eta bai, egia da herri txikietan inguramen oso klasikoetan, oso hori izan behar zen gizon bat barin bazinuen leku bat, neska izanki zer leku duzu, gainera ni ez nuntzen bat ere gorpuz normatibo batean, beraz gizarte osoak eta familiak eta denak erraiten zidaten ez nintzela izan behar nintzena, beraz ez zira azkarra dena nahi hori, ez zira muñuñua den neskatxo hori, ez zira, eta beraz, ez zira, eta zer egiten dut horrekin. Eta bai, joan izan behar nahi zortik, beste ibilbide batzu atxemaiteko, eta bai. Zentzu honetan, izate honetan, lagundu zizun nolabait boiera bezala identifikatzeak? Oso berant boiera identifikatu nire burua egia erraiteko. Pasa ditut urteak saiatzen ongi izaten nire buruarekin eta ongi sentitzen eta zinez boiera nintzela asumitzea hori gertatu zait 25 urte pasa eta beraz. 25 tarte hortan eta askatasun polita izan zen pentsatzea gizonen begira da ez dut gehiago pisu hori behar nire bizian. Hemen badagoza bat zuk aipatuzuna lehendikan dela joan behar izan zinela zure erretikan, ez? Beste gauzatzuk bilatzera, behin da berriro bersortzera zure burua, eta agian horrela topatu zenuela baitare boierismoa, ez? Osea, behin eta berriro sortze horretan, eta behin eta berriro bilatze horretan, esan ostra, batean badago etxe bat nire egin dezakedana, eta boierismoa dena, ez? Bai, non ez dudan kukutu behar, edo badaulako neskekin izan dudan lehen erlazioak izan dira, asko zobe senditzen dizu, Hau badalekoa. Hemen, sortzen zaigu zalantza bat, jakin badakigu iparraldean ez dagoela horren zabaldua boiera hitza, baina badago ez bestelako estrategia berdinak erabiltzen dira, baude beste batzu zentzuek apropiatzen diren iraina zure egin eta horrela nortasun hori erakiela izateko. Ez da, nolatan heldu zinezu boierismora eta ze beste aukera daude iparraldeko testu inguran deitzeko? Itz deituraz bada guin itza dela erabilia zen leheno erabilia zen insulto bat bezala
Eta gaur egun da boiera antzeko guin da bada oso zerbait azkaja, horren izogen inguruan. Gero lesbiana hitza ere aldarrikapen bat da. Lesbianaren ez politizazio irudi hori ez dago. Ia lesbiana oraindik insulto bat da batzuen hauan, eta beraz badira mugimendu feministak eta transmaribiboioak emaiten dutena lesbiana hitza azkar, janez lesbianak eta ajo. Saldarri izaten segitzen duena, ez? Hori da. Noski. Eta nik boiera emaiten, nire burua boiera izendatzen dut, batez ere egoaldearekiko badudalako lotura bat, eta politatxe maitu dala izen bezala, eta horretan ongi zaitere identifikatzea, baina berez lesbianari ez diote hainbeste ez politizazio lekoa ematen. Vale. Gero helduko egoaldera, baina lehenengo goazen iparralderago. Hori ez, makillaren bastean energiak eramantzea ditu urrutira, adibidez, Parisa, ikastera. Ez, nolatan, ze topatu zenun bertan? Dera, zergatik joan naiz Parisera, nik ere zertan ari naiz. Zergatik. Hori, egia ezan ez dut aukeratu da ari nintzen ikasketak egiten Azenen, Teatro du Jour eskola hortan, eta izan dira ibilbidea, posibilitatea izan dut joaitea Parisera CNSAD eskola hortan bukatzeko nire ikasketak han. Eta berez, ni Euskal Herriko, basirri munduko gazte bat, batean Parisera, nahi gabe, eta ez zer da, erokeri hori, ez dut ezer ulertzen. Eta tamaina handia du, baina oso Parisa, ez? Tamaina handia du, eta gainera joan nahi zen eskola, oso eskola elitista bat zen. Da bizkat, frantziako eskolarikin indartsuena edo hori oso famatuena, eta nik hor kodeak ez nituen ezagutzen ezer. Bizka bat galdua sentitzen nintzen hortan, baina nire bidea egin dut, eta oso interesgarria izan da, han gurutzatu ditudan munduak oso aberasgarriak izan dira niretzat, eta batez ere kabareta hasi dut han. Lagun batzuekin sortu ginuen kabarre bat bix, kabareta, eta hori oso polita izan da hori dena, eta askatasun tokia handia izan da. Niretzako oso interesgarria da adibidez, Altxareli ikusita, zure ez, kabaret showak, askotan kabareta gaur egun igual ulertzen dugu ez, feminitate zute hegemoniko esan nahi baina, bai ez, liraintasuna eta pasibitatea eta horrela, eta begiratzen baldin badugu ez, kabareta, 1920ko kabareta edo ez, kabaret musikala igual ere hori inspiratua dago, kabareta baduka zerbait dela iluna eta transgresiboa eta dauka publikoa beldurtzeko eta desira horrekin jolasteko ez, gaiztakeri bat edo ez? Badu toki bat non bitxiok argipean izaiten algaren. Eta beti izan da garaian deitzen ziren nola zen transformistak. Gaur egun drag edo ere bai transrealitatea orokorrean, hor bazen bitxikeriaren edo gizartetik kanpo ziren realitateak hor egoiten zina eta publikoa, hori, bazen horren inguruko desira bat, horren bada, eske kabaretaren ezaugarri nagusia da publikoarekiko den ahemana. Eta da, nola publikoarekin ahemantzen garen, eta nola joiten gara publikoaren bila, lanjerosaren gauza, nola, eta hori guzia, niretza da altxor bat, eta oso maite dut hori, oso interesgarria, eta gero badira kabareta egiteko 1000 manera desberdin, drag egiteko 1000 manera desberdin ere bai, eta jadan ni pizka bat
bitxitik nator eta bitxikeria maite dudala. Horitzen dute, ez dakit, uste desagun nuke Elizondon emandako emanaldi horretan egin zen dutela geistearena, publiko artera eta simuitzen, eta niolakotan antzerkien eta kabaretetan eta gertatzen hasten den bakoitzan hasten naiz oso urduri jartzen, oso urduri jartzen, mi sortzen dit har bat barruan, hola, izugarrizko kitzika sortzen diena, eta como, neri ez, barruan, agian bai, hori da, zeingo nuke ni, eta naiz, esa urduri ben, eta da zoragarri, sentitza eta urduri da zuen, eta repente, hostia, hori atea da, eta ez esango te dio, eta zeingo du, eta bai, iruditzaitela zoragarria. Eta oso gertu daula antzerkitik ere bai. Oso, ez, publikoarekin, oso sustraitzen dena baten bere publikoarekin, eta dena bat dena, ez? Osea, bai, oso. Ani argitzen naiz, oraindik gaur egun hasi ginen 2023 hastapenean, eta oraindik entzuten ditut jendeak erraiten ze gogoa. Erraiteko ze gogoa, ere bai, badaolako puntu bat non jendeak nahiko luke orientzeatu. Nahiko luke ikusi zer den, eta hortan nik ikusten dira gauza oso potente eta azkaja, bai. Eta zuretzako, ze horra dibidez lehen esan duzu ez, draja eta hor ez, kabaretean eta ikusia, eta askotan entzuten ditugunean igual draga artistak eta horrela badao alter ego antzeko bat ez. Kabaretaren kasuan, zuretzako ere balio izan dizu ez, barruko beste gauza batzuk? Nik egia ezan nola hasi naiz neska bat bezala, eta lodia. Eta beraz, ez dut sekula ulertu, eta beti izan da bojokan nire baitan, aldi berean gogotsuan nintzen izateko nire lagunak bezala ziren oso guai, oso politak, oso erakargarriak, eta ni ez nintzen, eta aldi berean ez nuen izan nahi, eta aldi berean, zer egin nola onditu gorputz desegoki batekin. Desegokianik ez dut. Eta nik ez diot desegokia jaiten baizik eta gizarteak jaiten dio. Eta beraz kabaretarekin, edo nik nire personaia deitzen diot kreatura. Ez diot dragaren gibelean den definizioa, edo diren irudiak maite ditut, baina ez naiz hainbeste hortan identifikatzen. Horregatik kreaturaren konzeptua oso askoz nitaz urbil dago. Eta beraz kreatura honek permititu dit justo usutan hariniz egiten komis haundien artean, baina usutan gizonak baduazte feminitatea antzestera, eta neskak baduazte maskulinitate, drag king, drag queen. Eta bada olako bi eta nik ez naiz ez bata ez besten atsemaiten, baina nire bidearekin eta nire zalantzekin nik antzestea feminitate zerbait, oso feminitate poderetsu eta diva delako hori gorputz lodi batekin non leku guzia hartzen duen eta kasi seksibilakatzen dena. Nik hasi kenduko nioke. Esan ikusitakoan zuri. Benetan, eta non jendeak ere bitxe egiten die hori ikustea. Eta aldi berean hori mustrotik hartzea, eta nik oso mustroaren jokoa maite du non holako zeit. Eta beraz, feminitatea saiakera bat mustrotik pasatu aldi berean erakargarria, gorputz lodi bat erakargarria bilakatzen den, eta bitartean beldurgarria den gauza hori. Bada holako toki bat diva eta mustroaren artean, eta horrek egiarreiteko eksperimentazio hori, eta askatasun toki horrek lasaitu du, lagundu nau nire bizian, Maianaren bizian izaiten, asumitzen, eta ere bai gure hainiztasuna bizitzen.
Bueno, guztunen bueltan, altxalili kabaretaz hitzetan hasia, eta hau da, 2023an Euskal Herria itzultzen zeanean sortzen dezuten show bat, ez? Bai, kabaret moduko bat. 2022an sartu, 2022 bukaeran sartu naiz, eta hori, ni pentsatzen nuen zinez kanpoan deskurritu nuen askatasuna zinezkoa zela hemen, eta beti izan dudala Euskaldun nortasuna, eta aldiberean queer nortasuna, baina ezin zirela lotu. Eta sartzerakoan ikusi nuelarik prefostak antolatzen zuela lehen egunaldi LGBT hori zen ostia, baina nik egin behar dut gauza bat han bai ala bai. eta boiuria batean kurutzatu nituen kaiet oian eta dom, eta hiekin aipatu gizkin nuke gauza bat egingo, eta gero deitu Ael, deitu Juge, deitu Alex, erganez, elkar dezagun, elkartu gaitezen, ea zerbait sortzen dugun horren inguruan, eta kabaretaren forma hartu zuen, eta hor atera ginen, eta niretzat zen gauza, ez zinpentsatzekoa, egiten nuena, hemen, euskaraz, sorterian, sumeroa baditut familiatik suberotak, iraita suberotak zen, eta zen zer da hori, eta ikustea jendarteak horren gogoa zuela, kriston emozioak sortu zituela, eta oartu niz azkenean egiten ditola biziak egin dit lasai posible da, eta Euskal Herria gaur egun goa bada, eta asko hainitzagoa da, eta posten naiz egunero deskurritza behiro Euskal Herria. Izan da Euskal Herriako pari bat, altxalili sortu izanaz, zeren ostean badakite jende orok esaten dizula oso show ederra dela, eta behin baino gehiagotan ikusten du, izatez guk behin gehiagotan ikusi dugu. Kokatu behar dugu gure burua 2023ko, 22ko urtarriaren 30an. Lehen aldiz egin zenuten bekaturo zen. 23. 2023ko urtarriako 30an. Hori da, 27 espanizokean. Urtarrian, negu puntuan. Minus zazpirekin. Egin zenuten lehen aldiz altxalili. Nola izan zen lehen ningo eman aldi hura? Nola izan zen, nola goratzen duzu? Beste, ez dakit zen momentu bat... Ezin, basoaz egiten duzu, forma emaiten duzu, eta entzuten dituzu, hoitzen iz, prefostako lehen estalian, hor ginen, denak zer egiten dugu, eta espian jendeak, oiukan, zer da hori, apenas sartu gira, denak oiuka ari ziren, eta izan zen, argigarrian, hartu nituen, Parisen landutako kantu batzu euskaratu nituen, eta festakit bazen beste dimensio bat hor, eta uste dut lagundu didala erraiteko balio du berez ditea Euskal Herria bizitzera. Eta Euskalduna izaiten alzara zu izanki, osoki, ez da gutxi. Guzi zentzontan, esan diteke altxalili bai izan dela biziropen estrategia baten parte. Bai. Oda biziroteko balio izan duen zerbait izan dela. Haian hori zabalduko unuke herri gehiagoetara, eta hasi bakoitza bere herrian sortzen horrelako kabrotak hilikokoak bezala. Nik gaurrekon altxalili utzi dut, beraz hori, uzten diet bidea egiten. Ebe ez da bukatu altxalili segitzen du? Ez segitzen du, baina ni gabe. Gero... Baina hori, nik uste bai behar dira, eta jendea gogotxua da egiteko mila haur hortik. Eta dena den, ikusten dena da gizarteak nahi du. Eta horren ikusteko prez da, eta gogotxua da, eta hori mugak apurtzeko gogoa handia duela jendarteak. Eta beraz, guazen sortzea, albezain bat, edozein formatan, edozein talde, edozein toki,
uste dut, bai, ongi etorria izango dela hori Euskal Herrian edo zein tokitik. Zongi. Geo, bastoien zalduna badauka ere alde ilun baten noipatzen genuen, ez, pixka bat, La Furia rapero ezakit ezagutzen duzun, eta berak esaten zuen, ez, adibidez, Furia deitzen da, eta berak ikasi zuela, terapian eta furia hori bere aldera biltzen, ez, ze esaten zuen badagola bi alde ditu, lau da, berak ikasi dula furia edo haserrea erabiltzen, tresna bezala, ez? Egoera batekin apurtzeko horrela, baina arriskutsu bilakatzen dela, ez? Bizileku bilakatzen denean, ez? Osea, haserre horretan zaudenean, edo, bai, zu haserre bizizarenean, nola baita esateko. Bai, amorruz bete zaudenean, ez? Bai. Osea, hor bilatzen dela. Gero, badira, haserreak edo amorroak agertzen bada, da hor agertu behar dela eta hortik pasa behar dela. Erraitea ezetz haserre bati da behar den kontra joitea, beraz, aliberan beharrezkoa da, baina hortan ez egoitea ere beharrezkoa da. Gengera da ez da furianik landu dut zenekeko obra batean, eta oso maite dut egitea furiaren papera. Eta furiak badu mitologian egin bere errola da justiziarena, baina ez justizia garbia, justizia zikinarena. Oso maite dut ere medearen irudia. Berdin, aldi berean osoa da pertsonaia bezala, dena eman du Jasonrentzat, Jason akompainatzeko bere ibilbidean, eta bapatean Jasonek traizio bat egiten dio, eta berak zer hiltzen ditu bere bi aurrak. Eta denek erraiten dute berata zeroa dela, bere bi aurrak hil dituelako, baina zer bada horren gibelean. Zer da eroa bilakatzearen definizioa. Eterna muinean dagona, eta... Hori da, aldi berean norbaitek gaizki jokatzen duelarik zurekin, eta bakarrik sentitzen zarelarik horren aintzinean, zer gertatzen da, zer egin, nola egin, eta aldi berean isildu, ez isildu, oiukatu, zer. Bai, medearekin dago sakontasun asko, porque da tragedia baten, ez, historioa. Tragedia beti ukatu barrute hola gaina. Eta bada hor galdera hainbat zabaltzen dira gaina hor amatasunarekin gurutzatzen da, eta hor segituan erotasuna datorra ama delako akatzen dituna seme alabak, baina ezagit historio horrek impacto handia daukala eta hausnarketa asko atzen ere zer gertatzen den besteak beste erotasun horrekin. Bai, eta furia emaiten baduzu edo erraiten baduzu norbaitetaz dela histerikoa, eta hori da gibelean furia edo medearen inguruan histerikoa dela, baina nundik heldu da histeria. Histeriaren konzeptua da gauza oso... soziala eta kontrol sozialerako, baina eta emakumeen kontrakoa. Emakumeen kontrakoa, erraiteko zapalzkuntza bat da oso machista eta besterik ez. Eta patriarkatua laguntzen duen konzeptu bat da, eta beraz... Bukatu aurretik ze proiektutan zabiltza azken boladan, ezagik zerbait kontatu diazaguke zuen? Hombre, antzerke zitzen daro, pentsatzen dugu antzerkerekin zerikusia daukan zerbaitetan arituko dela. Jakin nahi dugu. Behar baietz. Ari naiz infinitu drama kolektiboarekin. Maite Aizpuruak du sortu kolektibo hori. Eta ari gira laguntasunaren inguruan sortzen. Vale. Hori da. Zabizatez, Euskal Herriko txoko desberdinetan egonaldiak egiten, hori ez, prestatzen aritzeko guzti hau, ez? Ari izan gira Luson, hori izan gira Leitzan, bitartekaritza bat egin dugu ere Berastegi Leitza artean, helduden astean berriro Leitzan, eta estrenaldia izango da
2026ko urtahilan. Vale. Ni bitartean banabil ikusten Infinitu Dramako Instagram horrealdeko Historia historiak. guztiak. Historiak ikusten gabiltza. Eta benetan divertitzen gabiltza, zuek ikusten. Ba, gueri divertitzen gara. Ikusten zaizu, bai? Egia ganoko sogi pasatzen dugu. Bai, ez? Bai. Bai, eta edo, gaina badago bertan arpegi ezagun bat, guretzako ezaguna dela Ane Gartia, Mejillon Tigrekoa ere bai. Bai, Eta esena gainean gira Ane Garzia, Intza Alkain, Maite eta ni. Vale. Eta gara lauak, eta gero zendaritzan Matxalen, barkatu Matxalen. bueno, Osten errandu gainera, bai. antzitut. Bueno, ez ez erratatzen. Bai, bueno, Eta ekipo Edurne, polita zaudetela. bai. Eta, Bai. gogoa daukagu ikusteko ez. Bai. Ez da ateratzen duen hortikan. Ebe gure bai. Zongi, baiana, benetan, plazer bat izan da, zu ona etorri izana. Plazer bat Bai. ere. Nezakit, isteko, bete eskatzen dugu gure gonbidatuari, abesti bat isteko saioa. Ezagit, zuk baduzun buruan zerbait. Bai, hariniz hor, Shak albuma erosi dut, beraz hariniz autoan pasatzen. Xak da bloineko parte batena, Bai, eta... da Pascal Irigoyenen Ara. proiektu berria. Bai, hori da. Eta barnean badira bi etxe berri, beraz, ikusiak dira, beraz. Aha. Eta bertako ze kanta. Eta ze kanta, Usainak. Ez, Usaiak. Eskerrik asko baiana. Esker Honekin zuei. bukatuko dugu. Plazer bat izan da, horrengo arte, agur. Aio. Batzutan, neguan, ez dut horrena aldatzen. Batzutan, neguan, eniz etxerat itzultzen. Usaiak dira, mamuak dira, leku guztietan agertzen. Usaiak dira, jendeak dira, ta behaniz pasaditen. Zendako ditugu hain ezagunak, haiek ez bagituzte ezautzen. Batzutan, neguan, enizoetik altxatzen. Batzutan, inguruan, eniz gehiago galtzen. Usaiak dira, kanpoan dira, usaiak dira, ateari jotzen. Usaiak gira, bata besten ondoan eta elkarri azkarki lotzen. Usaiak dira, mamuak dira, leku guztietan agertzen. Usaiak dira, jendeak dira, ta behaniz pasari